Ba, izan nahi du borroka egun indartxu bat, kaleak hartu nahi ditugu aurten ere ba, modu masibo batean eta modu ere anitze batean, eta bereziki ba, hori izango da aurtengo helburua. Arrazoi asko ditugu, baina bereziki nabarmendu nahi izan dugu greba bitarteko bat dela, tresna bat dela bere horretan eta ez da helburu bat. Eta beraz ez genuen ere inertzia batean sartu nahi eta ja martxoaren 8 guztietan greba deitzea. Azken batean grebak ahalbidetu digu oso borroka transversal, masibo, indartsua garatzea, indarra metatzea. Baina aurten ba, agenda berezi bat izan dugu, jardunaldi feministak egin ditugu Durangon, greba orokor batean parte hartu dugu urtarrilean, eta beraz, ba, pentsatu eta baloratu dugu aurten ez dela tresna egokiena berriro greba deitzea. Bueno, feminismoak bizi du, ez? Gorakada bat, olatu bat, masiboa bezain bizia izan da, ez? Azkeneko urteetan, baina hori garatzeko eta errora joaten jarraitzeko antolaketa feminista behar da. Antolaketa kolektiboa, egunerokoa, talde feministetan garatzen dena, baita beste espazio batzuetan ere, eta kaleetan, ez? Garatzen dena. Eta hori izan da gure aurtengo aldarri nagusia. Hau da, goazen borrokatzen jarraitzera, antolatuta, elkarrekin eta kalean. Mugimendu feministak antolakuntzaren beharra nabarmendu du eta bilgune feministan errora joateko beharra eta deserosotasunaren beharra azpimarratu dugu. Hau da, feminismoa deseroso izan behar du, ez? Eta gaur egun edonor izendatzen da feminista moduan, baita garbiketa morea egiten duten erakundeak ere, baita multinazional esplotatzaileak ere, eta betiko rol, betiko politika, betiko aberastasunaren banaketa erreproduzitzen duen feminismoa guretzat ez da ez eraldatzailea eta ez da feminismoa ere, ez? Eskuin muturraren gorakada argia da, ez? Komunikabidetan ikusten dugu egunero, baina baita ere erresistentzia matxista eta ultramatxista horiek geroz eta gertuago ere sentitzen ditugu, ez? Espazio askotan. Eta argi eta garbi ba, Google ditzera etorri dira, ez? Osea, feminismoa eta borroka emantzipatzaileak geroz eta gehiago aurrera joan, ba, sistemaren oldarraldia edo zigorra handiagoa da. Eta bueno, eta horren aurrean ba gure feminismo antifasista zorroztuko dugu. Ba, martxoaren 8an sare deszentralizatuak baliatuta herri-herri eta txokos-txoko mobilizazio eta ekintza deszentralizatu pila bat antolatu dira eta hori da greba feministek utzi duten aztarna politena. Eta hiriburuetan mobilizazio potenteak egongo dira, goizean deszentralizatuagoak eta arratsaldean bateratuak.